Arratzaldeon lagunok, oin hasten da, txoriene, sasoi honean, Jaione Marizkurrena eta Zigor Iturritarekin. Zemuz, Jaione? Ongi. Gaurko errezetaren izenak, harritxu zintuen? Bai, baina eskerrak gertu zeunden dena argitzeko. Bai, nik irakurri nuen lehenengo aldia esan nuen, zen letxe. Bueno, gaur prestatu behar duguna da, mantxako gazpatxoak galeano ogiarekin. Taia danak esan, ja, gazpatxoa, oindik uda ez da etorre, eta ja, guri gazpatxoa sartu nahi. Osagaiak ikusita, kipula, piperra, bueno, baina ez. Mantxako gazpatxoak, gazpatxos mantxegos deitzen da. Gazpatxos esatean, pluralean, hitz egiten ari gara, normalean, eiza kontua erbia, ero untxia, oiasko ere erabiltzen den errezeta batean, eta mantxakoa tipikoa dana, eta ez daukala zer ikusirik, gazpatxo edari freskagarri eta barazkidun horrekin. Orduan, zer ingo dugun? Oso erraza, prozedura. Ingo duguna da, hau izango da, gixaua, itxen dugunean moduen etxean, egozi eta gero barazki batzuekin jarri, berdina. Hau nik uste dut izango zela, hartzaile, gero basoa, o baserritarren errezeta bat. Ingo duguna da, oiaskoa eta untxia, hemen erdi eta erdi dauzkana satitu, gorritu ingo ditut lapiko batean olio pixkatekin bero, eta gero, ura bota, estadi ingo dut, eta botako jozkigu lau berakatzatal, pipermin ale batzuk, eta ereino zozto bat. Hartu, tapa jarriko dio, eta ordu eta laur den inguru egosten utziko du. Lapiko azkarren egiten bauzu, ordu erdian listo izango du. Eta bien bitartean jungo da erregosten. Kipula pixka, beste berakatzatal batzuk, piper morroa batzuk, eta gozo erregosten. Gero horra bertara botako ditugu barrengorri batzuk, tomate saltza pixka bat, eta hau egozita dagoenean, aterako ditugu atal guztiak, mamurtuko dugu, ezur guztiak eta kenduko izkiogu, eta txikituta barazki hauekin naztuko dugu, salda pixka temengo erabiliko du, eta listo. Eta hau zerekin joten da, baiten da olako ogi sopantzeko bat, ogia botatzen zitzaion, baina ogia da, galeano ogia da azkenean. Ibiliko ditugu, 110 gramo gari irin, 75 gramo ura, beroa eta gatz pixka bat. Hau, nazi bola bat ingo du, gero lixu, fin olako bitalo atarako ditugu, eta labean 250 gradutan, 5 minutuan, txigortuko zaigu. Hori, geratzen da gogorra, botako dut, alan, sopatara botako, sopako antzeko zerbait. Eta listo, eta nik uste dut daudala, tripa berotzeko, eta zerbait, merkea, lau osagiekin, eta erreza. Kalorikoa. Bueno, untxia eta oiaskoa, ez? Kalorikoa nun? Kalori askorik hemen ez diogu sartuko, ez? Untxia zerbaiten fama dauka da, haragi, garbia, ez? Txuria, proteina gutxi duna, oza, proteina askoko ipe gutxi, oiaskoak, pixka, baina, bueno, horre... Vale, licht. Licht. Betiko, Jaione. Orduan esan dakoa, hau, bueno, zuen harakinei eskatu aldio zuen nahi izan ezkero moztuedeko pusketatan, ero zuek hartu, laban handi bat, eta honekin, mozten jun, oiaskua eta da, oza, zuek ez moztu. Nahi duzuen moduan, ataletan moztu, eta honek ez dauka misteri. Planta, erre osten junga, lapiko handi batean, ordein jau, berotzen jarriko dut, eta listo. Atera duzu informazio gehiago, gazpatxoen inguruan. Gazpatxos edo gazpatxoak mantxakoa dela esaten da, baina Zigorrek esan duen galianoa hau bereziki da probintzien arteko gertutasuna medio, Valentzian, Murtzian eta Jaenen egiten den antzeko platera kasu hontan egiten da saltxari gabea, lehorragoa. Eta hortarako, Zigorrek esan bezala, ogia berezi egiten da edo erosi egiten da, gaur egun erosi egiten da. Paketetan ikusi dut, honitzen behiratzen, baina egiteak ez daukan ez zola ninigo zailtasun eta kasu honetan ere han inguru hartan saltzen da. Hemen, bastakit eskatu barko litzateken hangoa edo dena delakoa eta bestela txorien ikusi eta errezeta honekin prestatu. Gauza da, ogi hori legamigabea dela, hemen ikusiko duzuen bezala, ez da, legamirik, eta izen berezi hartzen du ogi honek. Alde batetik, tortas galianeras, deitzen zaio, bestela, tortas penzeñas. Bi ogi mota daude, Zigorrek
esan duen errezeta hau iteko. Eta gazpatxoengatik esaten da, edo gazpatxoak, platera honengatik esaten da, erdera se come hasta la cuchara y el plato. Zergatik, garai baten, bai platera eta bai koiara ordezkatzen zitulako ogi horrek. Hori da. Beneta, nik ikusitu bi berzio, jaten zutenak ogia erabiliz koiara moduan, eta ero bestea hartuta apurtu eta bertara botatzen dutenak. Bi aukera horiek jateko, jendea gaur egun koiarakin, ohitura gehiago ogi hori jateko bertara bota eta utzi bustitzen pixkat, eta jatea ero bestela, hainbat eta hainbat herrialde egiten dute moduan ez, ogia erabili koiara lanak, sardezka lanak egiteko. Bai, azken zinen, gure taloare antzeko parezido zen, ez? Hori da, helduleku bat, eta baina jaten jan albazan hobe. Hori da. Gatzez eta piper beltzez ondu, eta esan dakoa, olio txorrotada batekin, gehiagir bota, gorritu ingo du, bakarrik gorritu bat, eta sigillatu esaten da. Hori da. Almendik? Venga, eurra. Untxie, zuk esan duzu, koipe gutxikoa da, edo aragiz zurie bezala hartzen da, edo sailkatzen da, eta kasu honetan berezitasun batzuk edo baditu, ez? Untxiak animalia bezala esan genezak, eta alde batetik da bere ikusmena. Ikusmena apartekoa dauke, esaten da 360 graduko panoramika hartu dezakela, puntu itxu bat dun arren, txiki da. Asmatu duen dauken puntu itxu hori. Ez gora, ez? Sudurren punte. Ez da heltzen, sudurren punte guztia? Atzeko guztia hartzen do, ingurukoa ere bai, baina sudurren punten txiki hori dauke ez duna hartzen, baina gainontzekoan esan genezake 350 gradu edo hartzen ditula. Beti entzuten du, entzumena ona daukala, baina ikusmena ere... Galanta. Eta ez hori bakarrik, galantak hortzak ditu, izaten ditu. Baldin eta karraskatzeari uzten badio. Badaukezun hemen. Ez. Espaluke karraskatuko oindik handiago egin zian? Gu, gizakiri adibidez, ia luzatu iten zaigu, eta ia betean ez da izen bat zentimetro luzatzeko hori da. Kasu honetan untxiari hortzak azitzen zaizkio, eta hilabeteko zentimetro bat gutxi gora bera. Horregatik karraskatu behar ditu, gauze gehien bat, gainekoan iten zaizkiolako puntak eta ertzak, eta horrengatik ezingo luke ongi ozkatu. Beraz, berdintzeko, enbarrauke. Eta behiratu zuen, ze gaur egun, ez dakit, etxeetan jendeak ohitura dauka untxia izateko, oien dako zerbait berezia, aulki guztik eta... Berezie ehonen da, eta gaina hori adibidez, zinez behiratu beharrekoa da, albaitariarekin kasu hontan. Zeren, hortiken esanten da, ohiko gaixotasun handinak edo hori dela, ez? Hortzak, punta horiek edo izatea, eta gero ez ongi ozkatzea eta murtxikatzea. Gehiago esateko untxik ditu, hemen esaten dena aurrekalden 6 hortz, 6 paleta esaten dena. Ditu, 4 goien, 2 aurren, 2 atzen eta 2 deian. Eta gero, tarte bat, hori esaten zaio tarte horri 2 astema, eta gero, aginek eta aurre aginek edo. Bai. Zentimetro, eharra da. Hori da, Baina egia da, gero, baserrian da jente asko pentsua ematen bidete untxi. Gero egia da, nibiltzen diela, karraskatzen da txabolak eta normalean eta zaten dituzte. Baina, baserriko untxi ez da maskota, txan nahi nuke. Ez, baserrikoa nahi dut esan, etxe, no? Maskotak, hoxe, baina bestea aragitakoa esaten dena. Oianak esan zigun, gaur egun azkorba egiten lengunean, untxi pila bat ari da la jenteak etxean, etxeak izaten. Bai. Lehen bat zen, izaten zen moda, zein edaki, hiri haunditan eta hirigunetan eta ikusten da txerrikumea edo txerri edolako... Nik untxian ikusi dut, parkean hartu, olako poltsatxo batekin jun, eta untxia askatu, eta untxiak, kasu, ero behitzat esan, gure untxi bat askatzen badu baserrian ero, zeizu, martxa. Baina, han ikusi izan du parkean hartu poltsatxoakin, baketzat bakatua ero ekarriko, eta ez taka, ireki eta untxi eta. Eta hurrengoan hortzatan fijatu. Hortzatan, etxean jaten dugunean, gure etxean untxian burua jarriten da eta janiten da beti. Gorritu zaizkigu gure untxia eta oiazkoa,
Berakatzatalak, osorik, Bat, bi, hiru, lau eta bost. Egozingo dugu hau, ordan honen zapore gehiagi izki emango, Ereino tosto bat, jake aipatu gendun, ereinotza, eta oin, ura. Zandakoa, honek beharko du, ondo egozita nahi dugu, orduan, ordu eta laurden inguru, ordu eta laurdenean inda gongo da, ja ondo egozita izango du. Tapa jarriko diogu, gatz pixka botako diogu hemen, eta honek ordu eta laurden. Lapiko azkarrean, esan dakoa, ordu erdi. Bien bitartean ze jungo egiten, hemengo barazki hauek erregozten. Berakatza, tipula eta pipermorroa. Txiki egin, eta hemen olio pixatekin erregoztera. Venga. Bueno, zu badakizo txinatarren egutegien, urtero esaten dela aurten, animali jakin baten urtea da. Kasu honetan, datorrena untxiarena izango da. 2023 untxiaren urtea izango da. Bai, eta, esaten denez, datorrenak behintzat esperantzatik izango do asko, grazia, portaera ona, kontasuna, eta olakoak simbolizatzetxo. Beraz, gaizki pentsatuk, urrengo urtea, untxi urtea dela eta ez pentsatu ezki, beti ere bihotzetik eta portaera onak eta ontasuna. Bai, baina antza, hortan behiratzen dutela beraiek, ez da, arratoian daukate, ez da, gizer, tiger, segun zeinan batzuk simbolismo bat daukate, eta nahi izate dute, beraien seme alabak ero urte horretan jaiotzea, ero proiektun bat aurrera baldin badukate esatu dute, itxan datorren urtera, dentistan konsultairik etzeko untxian urtea dela, eta tak. Ez dakit, baina holako hausak egiten dituztela, Sinismena edo siniskeri hortan edo fedea izango du. Gauze da, guk hemen esaten genezake zodiakoko olako zeinuak 12 ditun bezala hilabete bat koitzeko bat, beraiek due urteko bat eta 12ko zikloa 12, bai? 12 urte, 12 zeinu, bakoitzak urte bat. Aurtengoa tigrearena da, eta tigrean, aurtengo lako simboloak edo izango lirateke ilusioa eta optimismoa esperantza barne. Bagoaz horrez, gutxi gora bera edo. Bai, tigreak, a ber, sekartzen dira. Baina ez da hor bakarri gelditzen, nola esan, xehetasun gehiago atera daitezke eta komplexuagoa da. Gauza bada urte osoan zein animalia den, baina gero, hilabete hortan, ilargi hilabetea denez, beste animalia badago eta eguneko 24 orduk 12 animaliatan sartzen dira, orduan 3 animalia izan ditzakezu zurekin aldi beren. Oso, Ase, fauna pila. Denem guztu dagoako, azkenean. Hortan jarri eda honak esango du babida, zure urtea untxia, ez dakit, hilabetea tigrea eta ordu gorena esaten zaio gaina, ordu handia edo sitzen. Bai? Ez dakit, oiarra, imaginatu. Eta horiek nola, eta beraien artean zen moldatzen dira horiek guztik? Ideike. Norbait ebaldi emagaki txoriena bildua egitea, puntu eus. Idatzi guri, mesedez. Olio txorrota da bat, eta esan dakoa, hemen, erregozten, gure kipula, txiki inda, gero, berakatzatalak, eta piperra. Eta emeki goxo jungo da, azkenean honek denbora dauka, eta hori nahi dugu, ondo erregozita barazkiak, eta lehen esan dizu dago da, guk etxian, egia esan, sankarroia prestatzen dudanean, nik guk egoziten dugu, eta gero ni normalen piperra da bat egiten du, eta piperra dakin astuta jaten dugu txankarra, hau bada alde bate horti pixkat, ez? Gero barazki batzuekin, ero eskura izango zutenakin prestatutako errezeta bat. Eta katxarreria gehiagi ez dena behar. Eta izakia, ez? Izakia. Hori da. Esaten dena. Gaur egun ja etxeratu inditugunak, baina izakia. Aragi gorra. Ostra, hau untxiakin beharrean erbia erabiliko genu, erbiak ere, eiza guztian moduan, igual, ez da hitz, ordu eta erdi 2 ordura joango ginateke. Edo mazeratzez, aurre mazeraketa bat. Hori da, horrekin, gaur egon mazeratzeak biguntzeko balio du, baina asko izaten da, saboreak indarra ero jeisteko, ez? Ze basurdea eta, nik jan izan, azpizuna basurdeana, eta hori, ez da mazeratzen, plantxan jaten da, mazeratu gabe, eta fuertia da. Nik basurdeana eta orkatzana jan izan dut, eta orkatza, baina hori izatutakoa,
Eta orkatza bai egiten dena, marinatzen da jartzen da, karpatxio moda. Orduan, ni behitzen bai egiten dugu marinatu bat, gero bildu izozgailuan sartu, eta goxo-goxoa. Bale, berakatzakin nahi hauek, txiki moztu, eta, bueno, azpizkenaka, itxura ematen gure errezetan. Ez dut esan, labea 250 gradutan daukat. Ez dakit esan dut, baina, labea 250, zegero 5 minutu izango da ogia egitea, tita ingo du, nasi, ura, gatza eta irina, lusatu eta labean, kontu zibili behar da, zezeitun, hain fin, 2 milimetrotan saiatuko gara lusatzen, baina, askar egiten zeigula. Bueno, babida, horoskopoa ipatu duela, honako azken finean horoskopoa da. Horoskopo txinatarra esan deuna, 12 zeinutako edo 12 zikloko olako zeinuz betetako eta arketipoz eta hainbat simboloz osatutako sinismen hori. Ez dakizuek horoskopoa kontsultatzen duzuen, bada jendea egunero egunkarian bere zeinua behiratu eta sinisten duna. Jaionek, gaur egun oraindik egunkarietan horoskopoa ekartzen dute? Bai. Bada gauzat jenteak jarraitzen duena eta behiratzen duena. Bueno, nik esan bai naiz, baina ustez baiet. Zeren eta gaur egun agian gehiago virtuala kontsultatzen da, ez? Hori badauke azken finean mugikorrak, ziztu batean sarean gaudela, eta egia esan, ez dakit egunkaria, baina bai olako aldizkari ugarik, edo olako atari eta portal, edo olako toki ugari daudela zure horoskopo hori kontsultatzeko. Baina zer da horoskopoa zehatz mehatz? Bai aldakizu, zer da? Azaldu. Bai? Bai, bota. Zer da? Gutxi gora bera, niz nahi dadillo, baina astrologian datukin, azken feinian zeruan edo zeruko izarren olako esan genezake alineazio horrekin pertsona baten izaera aztertzeko eta etorkizuna iragartzeko erabiltzen due asko, edo hortan aditu dienak eta hortan sinisten duenak. Eta gero esan erabiltzaiek badaude edo ez, hortan mundu bitan banatzen da, sinisten da, eta ez, azken fine, baina azken tendentzi bat badau antza, eta da horoskopo beltza. Entzun izan dezun izatxe? A ber, zer da hori? Horoskopo beltza? Horoskopo beltza da azken moda, eta gaina jendek izugarri kontsultatzen omen da. Azken finean horoskopoa beti etorkizuna gaina idealizatu ikendu edo nahi du positiboa izatea, eta ez dena, txatxipirulikoa izatea. Ero bakoitzak atatzen dio bere alde positiboa lorri, ez? Ez da izaten bepiskat hori norberak moldatu iten duela irakurtzen duena igual? Antzeko, edo bentsat edo izaera agertzen digutenen, ez? Ez dakitze badakizer da, edo nio naiz, ez? Gutxi gora da, hau kontrakoa da. Eta azken finean, beltza, kontrakoa, eta azken finean izaeran parte negatibori agertzen do, eta baita ere esaten dena gaiztoa, ez? Eta honen oinarria edo olako pelikula bat da, hortik inspiratuta da, eta da 13 mamuak edo 13 fantasmas, hau, 2000-ko pelikula da, eta hortik abiatuta da sortu zen, eta esan bezala, izugarrizko erabiltzaile pilek behidatzen omen duen, nik behidatut. Eta? Ata izkizu eta 12 zeinun olako parte negatiboak, nahi baldin baduze. Bota, a ver, venga. Baina hausnarketa batera eraman nagonek. Eta gitzu ze bokezun azaltzeko. Ez, ni hemen berakatza bota diot, hemen dago, erregosten pixkanaka, eta bain, tardatzen duan hori 3-4 minutu piperra botatzen, gero botako izio, eta gero utziko duten erregosten batera. Hausnarketa gero. Vale, oin, dator, 12 zinuak, a ber, beltzak, ez? Baina, horoskopo beltzeko. Hau ez da Greiren 50 itzalak, hau da, norberaren zeinuaren, ez dakizen bat itzal. Gutxi gora bera 3-4 bakoitzak. Aries, hortik hasten da. Aries, egoistak, individualistak, krudelak eta bortitzak izaten die. Izorrai. Tauro, jeloskorrak, arroputzak eta bizioetan erortzeko erreztasuna dute. Hori hartzen du, ez dugu esaten, Hori. Gemini, superfiziala, kalkulatzaileak eta ongi egituratutako gezurrak asmatzen adituak dira. Cáncer, gorrotatzaileak, hau da, renkorosos, apetatxuak, kapritxosos, eta gutxiagotasun komplexua izaten omen duen. Nei, hola ez behiratu, favorez, nik ez dutela hau asmatu. Berak saltzen du, erositako prezio berdinean, saltzen nahi zaizue. Leo, ez dakite mendiken baden lehorik. Diru zalea zekenak diru gozea. Virgo, beraiekiko aprezioa ez badute jasotzen obsesioak bihur litezke. Iepa!
obsesiboak, barkatu. Libra, komodidadea eta erreztasuna maite dute, arazori gabeko bizitza. Ez badute hori lortzen, frustrazioa pairatzeko arriskua dute. Eskorpio, mendekua eurekin dute, hau da, mendekatzaiak edo mendekariak, esaten dena Vengador. Pelikula ez, Vengadores ez, Ipande. Sagitario, gauzak esateko garaian parekoa zauritzeko erreztasuna dute. Eta Capricornio, pesimistak, zekenak, dutena baino gehiagoren bila daude beti. Aquarius, desleialak bikotearekin lagunekin, hau da, infieles. Normalen, horoskopoa irakurtzen duzunean, da bestena irakurtzen duzu, nahi izaten duzu pixkat horti, esaten duzu, ni holakoa naiz, ez da izan da, hemen ez duzu nahi, ez da bat ere. Txoin, ez, eta Piscis, hau da azkena, zean. Claro. Ez dituzte ideiak argi izaten eta ez esaten ez dakitenez gezurrak esateko joera izaten duten. Gauza da, hau konsultatzen dunak ez detuzte norberak bere izaera ikusteko edo bere alde negatibo hori konsultatzeko iten duen. Baizik eta ziur hor ondoan, aldamenekoa. Ikusten, zaten nuen bitu. Banekin ni Sagitario, ikiolako zure jarrera horrekin Sagitario izan bazina. Hoi da, edo imaginatu nagusia edo lankidea zaten, non banik. Eta beraien egunerokotasuna nahi dut esan, horoskopo honetan nola agertzen da. Gaur, izango zago, inoiz baino jeloskorragoa, ero burugorragoa, ero inoiz baino zekenagoa izango zara. Eta asmatu iten omen do. Zorai. Asmatu iten omen do. Gaur pixka laik jaiki zara eta gaur txintxo portatuko zara. Ez, hori da jupi. Hau ez da, beltzan izango zen. Zatena txarran. Eta jendia jarraitu egiten du hau? Izugarri. Azken finean, nik uste gizakik badula alde hori, pixkat. Zaplazteko bat eman da bestearen zain edo, pixkat hori ere badela, bai. Sadomasoquismo pixka gustatzen zai. Genuen hori esan nahi, baina, bueno, ba. Venga, ba. Zuke Sagitariotek izango ez uzeo ze, Sagitario zer zeukan? Ba, hoxe, gauzek esan da gero zazta. Ondo, bueno, piperrak erdi hori ez dio botako, nik uste dut honekin nahikoa daukadala. Eta, bueno, utzi guzue, oin, inbar duguna da, barazki hauek erregozi inbar zaizkigu. Ondo erregozi bat zaizkigu. Eta honi oraindik, ordu bat falta zaio. Utziko du hau ondo egosten, eta etorriko gara, boixe, pixkate pela dagoenean, mamurtu inbar da, eta eskuekin mamurtu behar da, hau mamurtzen, ona, barrengorri hori botako ditugu, tomate saltza pixkat, eta ero ogiain, eta itau batian, errezeta, fundituta. Hemen jarraitzen dugu, txoriene sasoi honean. Dagoeneko, oiazkoa eta untxia egozita, eta daitut, hau mamurtzeko moduan dode, baina aurrena ingo duana da, kipula eta pipergorria erregozi zaizkigu, barrengorri hauek. 8 o 4 ero moztuko ditut, bertara sartuko ditugu, utziko ditugu erregosten, da bien bitartean gero, eskuekin, eskuak erretzera pixkat, ero... Ezka erretzen. A ber, esaten duten azukaldariak ez zaret erreten. Erretzen gara, pixkat aguantatzen dugu gehiago. Baina erretzen gara. Berdin. Baina, bueno, azkenen larrua zala ere egiten dijoa, ez? Gogortzen esaten dena. Era bat. Bakizu gaurko eguneko horoskopoa irakurri eta zerekin aurkitu nahi zen? Orokorren denontzako gaurko egunarekin? Esan. Hau hone balio du... Bai, denontzako gutxi gora bera jartzen zuen. Egun zoroa izango da gaurkoa eta zure fedea zalantzan jarriko da. Bai. Bueno, hortik atera. Eta hori jabako zaila nahi duna. Kanturi eman edo nahi duna. Bai, izan diemen kantu, ne? Bai. Aio nahi dala minutu batzuko. Haze, kanturria dak izan dituen hemen lantaldekoen partez. Hor, bueno, ez dakit, esaten dute batzuk, bai, aldizkari batzuetan hemerotekan bitu eta 2 urte lehenago egun berdina jartzen duela eta holako kopia-pegak ero egiten dienik ero. Bueno, holakoak milaka izango die, ez? Ez hor bakarrik, arlo gehiotan ere bai. Ziur, azterketak, imaginatzen irakaslek azterketakin? Beitu, hor, nik horrek egiten nuen zapatia marka bat entzago, honek bialtzen zieten den aldizkari, revistai, zapatillak froga iteko, ez, da testeatu egiten zituzten, eta ero horren inguruan idazten zuten. Bai, idazten zuten markak bidalitako berdina. Ez zuten probatzen.
Hartu, eta zapatilla oso reaktiboa dira, oso bustinean oso ondo doa, sarri artean ere, eta egin zuten hartu, eta enpresak bihaldutakoa, hartu, eta bereie probatu harrek eta esan, bueno, probatu ditugu, hilabete ibili gara bereikin korrekaitan, da konturatu gara, zelaian korrekik egiteko oso ondo, bustinetan pixka bat takoa falta zaiela, da hori, ez, hartu, eta berdina, eta gero ikusten zainoen gaina, 3 aldizkaritan berdina. Alperrontziz. Bueno, Ani balizu zingo nioken, oiri, hoi probatu imarrizaten zitu lehenengo, ez? Modelo berri ateratzen denen modelo zarra eman, lokarri aldatuta bakarrik, eta esan, ala. Ordoko zuen, listo. Errepikatu nahi duzuen gaine. Bai, hor berez, ni tokatu zait, holan lagun batekin aldizkari batean itzen zuen, eta utzi zizkian zapatilla batzuk, hilabete probatzeko, eta esan, probatu eguraldi ezberdinekin, terreno ezberdinetan, eta ez da izer, eta, zure sentsazioak, ez da, hori zintzen, hori esan inbitu nek, harri guztian, aurrezko batzu bota diot, hori bai, lokatzetan fenomeno doaz ez da, da. Zu txintxo-txintxo zenun? Gustatu iten zaigula, hori. Bako kontuko hori. Ez dauko bolako, hortan engainatzedik, ez da. Bueno, barren gorria bertara, egin aldituguna da, nahi izan ezkero, beste sartaki batean salteatu, eta bertara bota. Eta gero, tomatea botako diu, eta, oin ingo duena da hemen, azalak eta ezurrak kendu, eta, lasai, pazientzikin, goxo, harrime, eta garbitxo. Ide jauna? Bai. Bueno, benik Euskal Herriarekin lotutako olako bitxikeria bat dakarkizut zuri eta dakarkizuet zuei, nik uste batzuk entzuna izango duzuela, ez? Hemen horoskopoa, zodiakoa eta olakoak aipatu ditugu, eta gero hor bada, beste esan litekena beste esparru bat iragarpena, bai? Bai. Euskal Herrin izan zen emakume handi bat, 1912 urten jaio zen Isaban, eta Maritxu Erlantz Guller zen, Uliako sorginona deitzen zitzaiona, edo ziotena. Entzuna daukezu bere ingurun zeo zer? Ez, benetan. Eta zer zan, igarlea eroita? Bai, antza txiki-txikitatik agertu omen zituen igarle doainoek, baina, edo sentipenak esaten dena, baina Parisen ikasi omentzun azkenen parapsikologia. Ikasketak inda burututako dena, eta baino, kasue da errespetatu izan zela, bai sinisten zuenengatik eta ez zuenak sinisten ez zuenengatik, ez? Emakume errespetatu izan zela. Eta Euskal Herrin utzizun olako gauze bat izan zen, bere karpen txiki bat, eta zien marrazki batzu, bai. Esaten dena karta batzuk, Euskal Herriko kartak esaten dena, edo intzitun. Horoskopa irakurtzekoak erolan? Ez kasu, eta beste irakurketa mota batzu, baina, behintzat, izan zela, ez? Hori hor da hola, eta, azkenen izan da hor, ez? Azkenean hori, nik uste dut, jaione, denean moduan, kontakatiloak egongo die, eta jende profesionala eta ona ere, bai. Ideik. Baina nahi duzan olako kontutan da entzute, oso batzuk, eta bestatzu, badaukatela zerbait. Ni hor galditzen naiz Sokratesen olako esaldi horrekin. Bota, dakidan bakarra da, ez dakidala ezer. Zea, hundia. Daneako balio du. Da, mileka urte ditun esaldi eta denatako balio duna. Ja, baina hor behitu jaione beti, hor adinakin behitu. Gertatzen da, 19-18 urtea ze uste dula dana dakigula. Eta ez dakigu ezer. Oso gutxi dakigu. Eta gero, heltzen goazen einean, uste dugu ez dakigula ezer, baina uste duguna baino gehiago dakigu. Ulertu zait? Bai, aho korapioa, gaurko aho korapioa, zigorren eskutik. Uste dugu dakigula, ez dakigu. Baina egia da, zu, adinean gorantzazu iazen einean, uste, uste duzu, nik lehen pentsatzen dena nekila, eta esan nik tonto utza naiz, eta ez dakita hainbeste, ez hori, baina dakiguna, uste duguna baino gehiago dakigula. Eta gaztetan kontrakoa, gaztetan uste du dena dakigula, eta kontrakoa da. Orain di zenbat ikasteko eta zenbat belarrendoko jaso behar ditugun, jasotzen ditugun bizitzan zehar. Nahi esango nuke adibidez, adina handigokok bai esan izan diteala ez, urteik sasoiri politena da, amarkadaik politena da 50-tik 60koa. Hoi da benetan gozagarrina, badakizulako eta, esperientzitik bizitzen delako. Ez dakit, zuek zesaten duzu idatzi txorienea bildua itb.eusera, zein da zuentzako bizitzako hamarkadarik onena.
Hogeitiko 30, 30etik 40, 30etik 60. Ai, zigor, ai. Ez da egiz, oin be, ez da egiz beti izaten du. Bueno, hogeikin sasoian sasoiko, ero garaian garaikoa, ez, gehien bat, ez? Hogei urtekin egin genituen beharrekoak, gero 30ekin Buru esaten dena, pixka jaitsi. Eta gustora, ez? Izango genitula oin beste, batzu ez da, nik enuke berriro izango hogei urte, ni bai. Askok esaten duen, nik hartuko nituzka 16 urte, baina oin dakidanakin. Karo, ez daki, ezen itun berdin bizituko, 16 urte horiek. Osa, jakin da oin dakizunakin 16 urtekin, ezen un igual berdin gozatuko. Azken finen hori da, ez? Bizitza ikasketa bada, eta... Erori, altxatu, eta tira. Eta aurrera, beti bezala. Beti aurrera, kontua, beti aurrera inbar dela. Eta hori ari gara gu egiten, mamurtzen pixanaka, eta hor gure barazki guztiak erregozten. Eta jaien, bitu, oin mamurtzen nahi nahizela hemen, bitu. Oiazkoa, esaten dutela beti txakurrei ezin zaiela ezurrak eta eman da. Ezin zaie eman, hau, kozinatutakoa. Gordinik bai, gordinin ez da kraskatzen berdin. Kozinatako hemen puntak atatzen zizkio, baina gordinik jan alda. Eta oiazko bat izostua dagoen ero ez jakiteko, ezurrak uste duzu eze kolore daukan, izostutakoa, lehen hau izostuta egon bada, beltza geratzen da ezurra. Orduan toki batea joten bada ezaet, eta oiazko erra jaten baduzu, eta ezurra beltza baldin baduka, hori da izos gaiutik ataratako oiazko dala. Bueno, gaur egune mantendu behar dien hola patxe batzuk. Bai, baina, gero kobratzeko garaian ben merkitxo kobratu aldiozu. Ez da produktu freskua, ez? Bueno, ba. Gomendioak badakizu, ongi apuntatu. Bukatzen nahi naiz, hau. Txoine zigor barkatu, baina baldin bada zekena esan nahi nuke bere zeinun arabera eta hori baldin bada prezioa? Orduan, horoskopan segun zer zaren, ez? Horrek askatasuna eman, zere buru, tazu, ala? Eta hemen beste berezitasun bat. Zezurrak, saietzak, untxianak zapaladia eta katuena borobilak. Hori da, sartzen badizue honen baten katua untxian beharren, saietzak txupatzen izaten bitardian borobila badie, katua. Hori da, ezberdina da bakarra, bestela uste ez dela ezertan nabaritzen. Aragi guztiak barrura, hemen piperraut, nik piperraut pixkat botako nioke, ez eta nolekuten, piperraut pikante pixatolan puntu bat emango nioke. Zubai jakin. Pikante puntu bat emango nio, ba. Haitxo. Badauzkagu hemen, oliba zaporetzuak, eta hauekin horrelakoakin alditxo. Tomate saltza, hau atzera, eta oin, bi buelta hemen, ondo danaztuko dudana, eta salda pixka botako diote hemengoa. Ez da, saldatzu ez da dutziko, baina bai, pixkat botako diogula. Saldau aprobetxatu genezake iragazi, eta gero... Fideua bat iteko. Zeona. Ni fideua bat ingo nuke, baina untxian fideua, bitu, untxian fideua bat itxeko gazmoa dukat txorien. Eta hau hemen utziko du, eta gure ogiakin fungo gara. Eta ogiiteko hemen ere, bitu, ura bero-beroa behar dugu, Taloak iten ditugunean moduan, ur bero-beroa, eta honek bai ez dokala inungo misterioik. Hau, zua jetxiko dugu. Ni holako errezeta gustatzen zikpila. Eta hau, erabili aldugu nahi izan ezkero, lasaina bat iteko betegarri moduan, o kaneloiak, edo zertarako, betegarria dan, edo zertako. Boloboiak? Zer dira boloboiak? Boloboiak, ostorezko nako... Bolobana. Boloboiak ditzen diozu? Bolobanak ez dira? Gipuzko hartutan, hau. Naparra, bai, dena balona, kamiona, txipirona, bolobona, baina esan, Gipuzko hartu nahi zen honetan boloboia. Boloboiak. Boloboiak egiteko ere, baita ere. Osa, boloboiak, sasoi batean jartzen ziren. Eta ze honak, bia. Hori jado, betxo, badaude errezeta batzuk, hori egin behar dugu baten zerrenda bat,
klasiko handiak izan direna jatetxetan da galtzen jun diren errezetak, holako zerbait, Nik uste olako errezeta horiek oraindik bizirauten duela ezkontzatan, alde batetik. Eta bestela nola ez, Eguberritan. Eguberritan ere klasiko handi bada. Baina, urtean zehar ere eskura izan da, baina gaur egun, gure gozogilek eta okinek onak egiten dituela eta merkaturatzen dituela, Baina, esparragos do salsas, klasiko handi bat. Eta zein die badu salsasoi, maionesa eta esaten dena ozpin olioa. Binagreta, olako binagreta, hori izan zen, zenbat atera izan ditugun olakoak, beste klasiko handi bat, jatetxetakoa. Arrain budina, gaztatarta hori jarraitzen dugoten, gaztatarta da nik uste dut klasikoat inoiz ez dana, betiko gaztatarta hori, baina hotza, jaten dana, txuria dana, mermeladakin, klasiko handi bat. Hori oraindik jarraitzen du. Eta desagertu dienako lan zein esango nuke ba? Ni horti noa, adibidez, honako porru pastela. Porru pastela, bai. Adi, badatorreta porru pastela txorienera. Klasikoak gaur. Eta gaina esango banizuek porru pastela euskal sukaldari batek asmatutakoa dela? Bakiu, esan esatu, bakiu. Zein da zuen etxean gustuko duzuen euskal klasikoa? Eta euskal klasikoekin ingo bagenuke hola lotura bat esaten dena pertsonakin, guk ere gure honako zodiakoa ingenezak, janarikin? Gezki? Ingo du? Guk proposamenak erozu. Bizkaiko saltxaren urtea? Bizkaiako saltxaren urtea. Bizkaitar saltza. Bizkaitar saltza eta zenbat. Horre ekarri bitu, ekarri behar dut, Jose Angel Iturbakin zuen Bizkaitar saltzaren inguruko liburua. Euskal Telebista begin zuen, reportai bat horren inguruan. Bizkaitar saltzan inguruan, baina Bizkaitar saltzak, bersioak dauzka pila bat, eta hor, Iturbakin zuen gaina urten arabera nola juntzan moldatzen, gauza gehitzen, hasieran nola esan, eta benetan interesgarria dela liburu hori. Bizkaitar saltza. Norbaitek aberri, itzultzen badu euskerara. Itzultzaiek, idatzi guztu, txorin abildu eitb.eus. Niko, hau, utzia zuen pixkat lantzen, eta ikusiko zuen pixkanaka gorputza hartzen jungo dela, eta ia estanean itxasten eskuetatik, bi bolatarako itut, eta lixu, fin, lusatu, irin pixkatekin, eta labera, 5 minutu ezarraz. Hau, aldan eta finen lusatu behar du, 2 milimetroko lodiera gutxi gora era, irin pixka botaiet azpian, eta bitan banatu dut, bestea barruan da, bitu zitxura duken jaion, eta aurki hongo da, ja 4 minutu da mazki erolan, zan dauka, gure taloa. Ona, baina hor dauden bastandar guztik ongo die, zigor hori sotopile da. Eta arrabola gabe iten duguk. Eskukin. 2 milimetrotan? Holako lodiera infinitotototota ematen? Ez dakit, zenbateko lodierako aingo duen, baina, han azken finen bastan inguru hortan, taloa, gure taloa esaten dena ez. Hartu irinekin iten dena, gure ere hartuko genuke, bastan gure izanik ez. Euskal Herrikoa, sotopile ere iten da. Beraz, sotopile euskal olako opil bada. Hau sartaian behinako genuke, talo egiten da modu. Bai, edo plantxa baten gainen, edo... Hori, pustutzen ari da, talo moduan. Listo. A ber, hau ingo duguna da atera. Gure galean ogia. Txak. Eta, bitu, azken gorritu bat. Jentzen daia zu sartai hori mesez. Ero lapiko hori, jaina. Iepa latxa. Eta azken berotu bat emango dioten, kolore pixkat emate aldera, eta hau izango zan, sartai versions. Ez da esaten nolan, sartaia. Bastandarra iza esaten? Ez dakit. Honekin, errezeta honekin, hori kolore hartu bitartean, ekarri zuet, jo lehenean hau batek esan zian, gure
etxian, freskagarria gustatzen die, eta freskagarrian ordezko bat, paskarikin, zerrin alda, eitei badukazue, bueno, freskagarria baino, sapore dun, urak eitea oso erreza da, eta horretako bakarri behar ditugu, gu behar ditugun, o gustoko ditugun, barazki, fruta, ero nahi duguna. Ingo duguna da, luzoker bat, garbituta daukadala. Bak, hori buelta. Hau xarra da moztu. Hau oso, hoteletan da batzutan Alberto olakoak aurkitu ditugu. Olako urak xarra batzukin ero dena dakoa. Eta luzokerra benetan freskura emati dut, eta ni meloi zapore hartzei dut luzokerra. Bueno, luzokerra. Estebia osto batzuk, honek gozatu ingo dugu. Estebia espaukazue, olako, gozagarri bat, azukre pixka bat, nahi izan ezkero. Eta menda? Menda? Menda baita ere. Baina honekin gozoa ematen diogu. Gero. Bueno, txoine idatzi digute, ikusle batek idatzi digu, horiek gintonikak dira. Baina ez, mendakin. Ja. Piper beltza sartutare gintonika izango litzateke. Piper beltza? Bai. Eta, jengibre pixkat, jengibre hau garbitu egin dut. Ondo garbituta horrati doa asalda guzti. Eta hemen, litro bat botako dugu. Eta hau inaldo zuen, laranja, lima eta mandarina, ero limoiakin bakarrik. Eta bueno, ura eratea bakarrik, tristura ematen dizuen entzako, baina osasuntxu. Ero holan, holako freskagarriak eta ez dituzuen entzako hartu nahi. Hau, pixkat holan. Zapaldu. Guau, zeu saie. Bai. Eta listo, askar. Eta hemen guri besterik ez egon falta, gure ogia bertara bota, eta plateratu, eta besterik ez, eta gozatu. Hau alda, basolari baten razioa? Horrekin nahikoa, jaione. Gero, horratzean bauzkadu olako kokosko gaieta batzuk, zoragarrik. Hoi, jango ditugut, listo. Katxila letxiko. Azken nengoa sartu duna, bitu, nola puztu da. Wow. Au! Hau bai, hor tartean zabaldu hor, sartu bete ondo, eta nidaki amate guztua jungo zan hor. Txu, jatera gero. Bikain. Bueno, onin. Berdin. Ondagigula. Eta eskerrik asko gurekin izateagatik, bihar badakizue. Txintxibili, mingaina ez erre, eta bihar artean. Bixu bat. Bos.